Sortu beharrata zin Pasatuko ez danaren beldurraz. Bueno, disko hau sortzen hasi zenen ez dakit gauza bera pentsatuko zuen, ez, edo gero etorretako gogoeta izango den, izan ere, bueno, bada alako disko berezi bat, sorrerari dagokionez, edo behintzat bideari dagokionez, Paraiso Zinema beka eskuratuta publikatu delako orain, baina denboraz, ez dakit noiz hasiko zen hau guztia martxan jartzen, gurekin dagoen Jon Castañeda eta Jon Kas, kaixo, zer moduz? Oso ondo, eta neno beto, hemen, ez? Bueno, esaten ari nintzena, ez? Karo, ez horrentzen da barne askatzea kostatzen dela, eta bat da beste, baina, klaro, esan duena, hau sortzen, noiz hasten zana, ze Paraiso Zinema beka iaz Bai. eman zizuten, hortaz. Bueno, ez, aurten baina, bueno, lehenengo, hori bai. ez. Karo. Izan zen maiatzan edo apialera. Bai, zu proposamena aurkeztu, noiz aurkezten duzu? Urtarrila otsaian, agian, bai. Horregatik, eta horrek esan nahi du, ja gutxi gehiago estrukturatzen hasita zen dela guztia, ez da? Bai. Bueno, aspaldi, ezken niri gertatu zaidan adizka honekin, da urte askotako prozesua, ni beti ibili izan naizelako, nire ametzetako bat zen diska bat ateratzea, nire kantu propioekin, horrelako kontuak, ez? Orduan, erromerian nengoela, ja, erromeria sortu baino lehenago, banituen mengo kanta batzuk sortuak edo, bueno, ideia planifikatuta, osea, hemen daude ideia kantu bat dago, azken kantua justo, sortu nuen 16 urtekin, 15 urtekin, ez dakit, aspaldi, ja, ez? Denboratxo bat pasada. Hori, orduan neukan Maximis guzti hori, eta zen emango diogu, ez? Forma, eta sartuko dugu horrela molde batean edo. Ze beti ere pentsatzen nuen talde bat behar nuela edo bakarkako ibilbidea ez hitzaiaren beste gustatzen, ez? Bertigo gehiago ematen zidan, baina aurkeztu nuen eta begira. Eta beokan eskuratu, eta ja diskoa realitate bihurtu, ez? Hori da. Bueno, ikusi dut, konplize nagusia Aritz Urrutia bera dela, ez? Hori da. Gero diskoan basua jo du. Hori. Baina kantuak zuk sortu eta berarekin moldatzen zenituen, edo nola zen zekero ikusi dut baita ere gau estudioko jende ere horribilidad. Bueno, nola izan da prozesua, izen pila bat daude, musikariak batzuk agertzen dira, estudio desberdinak ere bai, ulertzen dut. Nola izan da hori guztia? Karo, hori, orduan, nik banekien ja bidea hasi nahi nuela, eta azaroan esan nien, zen ibilitakoa nahi zoriak erbeltze romerian, eta nik azaroan esan nien urrengo urtea izango zela ja, nire azken urtea, nahi nuela diskarekin hasi, orduan momentu horretan hasi nintzen gaua estudioan, eta gaua estudioan nengoela hor ja heldu zen bekarena. Baina lehenago, Aritzekin sortu genuen talde bat. Gertatu zen taldea gelditu zala hor, bai, ez, baina hor, ez baian, ez? Gelditu ginen azkenean hor, eta sortu genituen kantu batzuk ere, eta egun baten hori deitu ziren Aritzek esan ez. Jo, taldean egin genuena eta hau, ez dugu aprobetsatuko, ez duzu zer egingo kantu hauekin. Eta nire, ez dut planteatu, nola hau bukatu den eta gelditu den solte, ez dakit. Eta berak eman zidan bultza hori, orduan zinen bere etxean biltzen, eta hori kantu hori forma ematen, gero horrez da agertzen, baina lehenengo grabatu genituen Portugaleten Groove Studioan. Groove Studioan ere bai. Bai, ere bai. Bueno, eman ditugu 10.000 bosten buelta, eta egon zen aurkeztu ginen bere garaia maketa lehiaketara, gazteak egiten duen maketa lehiaketara, baina beste talde bat zen, bueno, aldatu genituen gauza asko, orduan, dena zegoen hor, baseuden errotuta hori nahi genituen gauzak, baina hori, ideia baseuden, baina zeuden errotuta hori da esan nahi nuena. Orduan, honekin egin dudan guztia da hori bideratzea, eta netzea. Eta Aritzek lagundu dit, prozesu berretan. Bai, eta ez dakit, hor gero, hildoa edo bidea hasieratik hau zen, esan nahi dut, hasieratik pixka bat 80etako kutsua izango zuen musika dantzagarria zen. Ez. Eta hori da gehiago kostatu zaidana. Azten zarenean sortzen eta gainera kantuak ziren garai oso desberdinetakoak. Orduan igertzen zen pilo bat momentu horretan zerari nintzen entzuten, ez? Eta, karo, hori moia da. Orduan ez, eta hau
toke funky hori aritzena da, guztiz. Orduan, hori, burruka, nik beti esaten, baina oso funkia da, karo, bera bajista da, orduan bajoaren presentzia, nabarmena, baina gero gauan ere, batzutan hori, egin dut nahi izan dudana, eta konturatu gabe ere, kantuak eramantzen zaituzte. Orduan, probatu dugu, eta bertzio asko izan ditu, orain entzuten ari garen antzokia, bertzio pilo bat izan ditu. Claro, eskenean, geroz eta denbora gehiago, horrek ematen dizu aukera 10.000 bertzio egiteko. Eta horrek arriskua dauka. Orduan, niri ondo torri zait bekarena, esateko, bale, onarte, bale, egun hauetan daukago estudioa, orduan, jazta, gelditzen dena, gelditu da. Eta ez, joan izpizka bat, eta gainera, nola da, ez? Utsi diot, dejarse llevar, ez dagoela hitzik euskeraz, dejarse llevar, bueno, etzunek esaten du amaieman, edo... Amaieman. Ba hori. Ez, bai, eta bada, ez, nola baitere, bueno, ikusten dena, ez. Ze gero, denak gero grabatu duzue elkarren. Hori da. Hau da, prozesu guztia eta gero ja behin meka esuratu eta disko hartze da, elkarra sartze zara, eta bueno, Victor Sánchez bera, Dani Venegas, Antxon Sarasua, eta esan dugun aritz. Baina, egia daia, behin elkarrera iritzita, guk elkarri aurkeztu genizkion maketak, gauan grabatuta zeuden, orduan... Aprobetxatu ziren. Berriro grabatu zen dena, baina soinu batzuk bai aprobetxatu ziren, hori bai, baina maketa baino, ja bazeuden batzuk kaleratzeko. Kasi diskoa zara. Bai. Estudio batera joaten zaren. Orduan, horrelako estudio batera. Zen nire deia, gauan nire deia zen, karo, nik ez nekien bekaskuratuko nuenik, orduan nire deia zen, bertan dena grabatzea, orduan, eraman genuen, prozesuaren ez dakit norarte geneukan egina, baina hori eraman genuen. Bueno, gero aldatzen da, nola baitere, eta Victor sartzen da, beste ekoizle mota bat, ez? Esan edot, zer ikusirik batean edo beste lan egitea. Zuri aldaketa hori nolakoa suertatu zitzaizun? Handia edo erosoa edo... Bueno, nire gustatu zitzaidan, gainera uste dudalako denok egon diela oso prest hau egiteko eta aurrera ateratzeko eta erronka bezala ere ikusten zuten, soinu berriak azkenan elkarren eta elkar estudioan begiraz musikarik ez grabatu duten, eta askotan grabatzen da, edo relazionatzen dugu gehiago beste musika batera, eta organikoagoa, baina hori, ez prest da, nik gauan egiten nuena, zen proiektua ireki eta oso gainean egon, eta esan, soinu hau aldatzen dugu honen gaitik, baina Victorrek esan zian, bueno, zuk deskribatu oso ondo, ze soinu nahi duzun, tal, eta utzia zuni lanean, eta gero hemendik astebetera aurkeztuko dizut zerbait. Eta gero ja moldatzen dugu. Eta ez gustatu zait, gainera ezagutu ahal izatea hori Dani Tantzon, eta musikariak, ez esaten zula. Eta horien artean, eta estudioan haiekin sartzea, eta ikustea nola haien buruek 10.000 ideia dituzten, eta zelako velozidadean, oso polita izan da. Bueno, lehen da biziko kantu antzok esan duzu modua, 80ko sinteak, fanka, olako kontuak ditu. Hemen kutxin gaudeia. Kutxin, perkusio hotxak badu 80ko zera hori, ez? Gero glam ukitu bat, ez dakit, glitterrez, badago purpurina pizkat baduen kantua bada. Hala ere, iluna da, ez? Kantua iluna da. Eta hotxetan egin duzu hor baiterezuk zure lana, ez? Zea hotx desente sartu dizkiozu kantu honi. Bai, goitipetik, eta hautzen kontua ere izan da, hau kutxi, bada ere hasieretako kantu horietako bat, orduan denbora gehiago mandit hori lantzeko, eta bertzio desberdinetan, joan nahi sartzen, eta gustura, baina badauka hori kutxu ilun bat. Bueno, lehen da biziko harremana ez dakit nolakoa den, ze batean historio bat Bilbon antzokian, kontatzen diguzu, eta bigarrengoa Gasteizen, eta ez dakit badirudi historio paraleloak direla, edo ez dakit historio bereko, protagonista berako ditu duzten bi historioek. Bai eta ez. Baina relazionatuta daude. Eta, karo, nik nahi nuen ere bidaia musikal bat izatea, eta lekuetatik, eta historio horiek, kontatzen ditudan historio horiek, gertatu diren
toki horietan, edo garrantzitsuak izan diren toki horiek. Baina bai, hasten da dena antzokin, antzokiko lemusu horrekin, eta bai, gero kutsiragoaz, eta hor, hori, ez nago geldi. Antzokia zuretzako izan da etxe. Bai. Denbora desentean. Bai, dudari gabe, eta bada oraindik ere sentitzen dut horrela, eta ez dakit, antzokira sartu nintzen ja lehenengo aldian, gelditu nintzen marabilatuta. Gero gainera, hainbeste harreman sortzea hor barruan, bertan lan egitea, bertako irratian ere egotea, eta ezagutzea ekosistema guzti hori, izan da placer bat. Ez dakit, nik uste dut Bilbon edo Bilbo inguruan ibiltzen garen euskaldunok, de repente, ez dakit, ikustea leku bat, toki bat, non euskara den nagusi, euskal musika entzuteko aukera daukasun, beste musika mota bat, eta heltzen zara gara, eta esan duzu, wow, zer da hau, ez? Dana biltzen gara hemen, orduen bada, ez? Claro, zuk, ja modu desberdinetara ez zena, ez? Zapalde oso. Bai. Claro, hor, engantzatzen du, hori holtzak engantzatzen duela denok esaten duzen zerbait da, eta, bueno, zuk erromeri, ez? Bai. Hori erakutsi duzu, ez gainera gustatzen zaizula agerikoa da. Baina, horko kabinan, antzokiko kabinan egotea, horrek ere engantzatzen du? Engantzatzen du. Dudari gabe. Eta gero ere, askotan hori behar zaudenean ari zara pentsatzen, bueno, ni jarreko nuke hau bestea, engantzatzen du pilo bat. Niretzat oso polita da, zenbat jende ezagutzen duzun, nire gustatzen zai jendea tortzea musika eskatzera, eta gero zenbat musika ezagutzen duzun ere. Nik beti eskatzen jatenen gauza bat, entzuten dut. Eta askotan, konturatzen naiz, batzutan bai, nabaria da kantu batek funtzionatzen duela. Baina, askotan konturatu izan naiz antzokian. Dator hau eskatzera, eta gero beste bat dator, eta jartzen dut, eta zer gertatu da hemen. Bale, kantu hau, zer dauka, ez? Claro. Eta hori, ez dakit, ikusi nuen chill mafiaz izanean, batean, zelako eragina ekon honek, edo, zenbat eskatzen dut, J. Martinarekin ere gertatu zitzaidan, zetaken itzulera, jarri zenean, zer gertatzen zen, eta bazenituen kantu batzu, bazenikila, guztiz aldatzen zela. Orduan, niri ere, ikasi dut pilo bat, gero erromerian, kantuak aukeratzeko unean, probatzen dituen antzokian, honek funtzionatzen du, honek bai, zenbat eskatzen diaten, eta bai. Eta pentsatzen du zure proiekturako ere lagunduko zizula horre guztiak ez, gero baita ere pentsatzeko diskoa zuzenera eramaten. Bai. Zer, nik nahi dudana, zuzenekoetan da, romerian lortu dugun konexio hori publikoarekin ez galtzea, eta naiz eta kantuak ez ezagutzea, ondo pasatzea. Eta dantzan bukatzea, orduan, hori da nire helburua. Eta elektronikari, kaso grasik egiten ez dionari, rumba pixka bat. Rumba edo, horrein zango diazuta. Oroitzen dut, udak eta terrazak, ondartzak eta ratzak, gauak luzatzea. Oroitzen dut, lagunak eta plaza, kolombinak eta klara, Sevillan finala. Enbaitasun historioa, itsasoko olatuen kresalberoa sentitzerakoa. Ta zenbat emango nuke, bertan bizitako guztianik badaki urrea bat. Ta banoa, zoriontzu askea naiz beti egoaldean. Bere single modua etorri zen, antzoki moduan. Eta hemen, lehendabiziko galdera sortzen dena da, nolatan harreman duzaren, edo noiztik duzun harremana, kamiseta ere ekarri duzun. Alarma moreakoekin. Alarma morea oso bitzia da, zezagutu ginen Bartzelonan. Joan ginen romeriarekin, akerbeltze romeriarekin,
duela 2 urte, aurten izango da korrika, ez horren urtean. Orduan, Horren urtean. pasaren urtean, ez? Izan zen korrika. 24an. 24an, hori da, 24an. Eta deitu ziguten Bartzelonako Euskal Etxetik kontzertua bertan emateko, orduan, guretzat hori zen, imaginatu, Erromeriarekin, eta nora eta Bartzelonara, eta kanpora, eta txango bat bezala. Eta bertan zeuden ere, gurekin Alarma Morea taldea. Nik entzun da neukan, baina ez dituen ikusiak. Osea, banekien eta ezagutzen nuen Udaberrian kanta eta hauek. Baina ez dituen ikusita. Eta bat-batean ikusten dituen holtzen da zen. Ke guai. Osea, wow. Zenbat gustatu zaidan, zenbat dantza egin nuen. Eta gerora, ez genuen gehiago kointziditu. Eta hori, sortu nuenean kantu hau, zen hori ni beti rumba eta, Andaluzia ikaragarri gustatzen zait. Da nire udetako tokia, gero ez da gutxiago Erromeriarekin ez daukago aukerarik hasi udan gelitzeko, orain agian izango dut, ez? Baina nire kuadria propioa ere badaukat Andaluzian eta urtean zehar ere gehiagotan joaten naiz, beti gustatu zen zait, orduan nahi nuen rumba bat, gainera rumba asko entzuten dut. Baina hori, bukatu zenean kantua edo kantuaren lehen bertsioan esaten nuen, eskin nire ahotsa ez da rumba, edo nork ezin du kantatu. Eta faltatzen zitzaian zerbait, esaten nuen, behar dut kutsu, flamenko hau, kutsu hau, eta gogoratu nintzen aietaz, eta bidalinien kantua, egon ginen hitz egiten, eta esan zidaten, bai, aurrera, eta orain entzuten ditut, zen marabila, eta momentuz bada, diskan dagoen kantuen artean, gehien funtzionatu duen, eta espero gabe, jendak esan, baina single bezala atako duzu rumba bat, gero zure diskoa ez doa hortik. Baina ez duen, bueno, baina udan gaude, eta hori ere badago. Hori ere badago. Hemen, galdatu behar nizuna, haiek abesten bai, gitarra ere haiek jo dute? Ez. Tole ziren abestea bakarrik. Ninbidalinen kanta ja nahiko bukatuta zegoen, eta zen zidaten. Zen nahi duzu, haiek, beraiek galdetu zidaten. Zen nahi duzu, denok etortzea, edo, eta zen zuek ikusi. Eta zen zidaten, igual ahotsak, dagoena ja, badagoen nahiko hori bukatuta, eta hori da. Ahotsetan, beraz. Kaleko giroa ere entzuten da, ez dakit, hori zer da, efektuak eta grabatuta zeuden, edo nola dago eginda kaleko giro hori? Kaleko giro hori oso bitxia da, hasi ginenean gauan sortzen kantu hau, hori behar genuen, nahi nuen, ideia zen patio andaluz, orako zerbait entzutea, eta ibili ginen hori bilatzen interneten eta horrela, eta kontuatzen oso zaila da fijatzea, baina ingeles ez hitz egiten dute. Ez konturatu. Baina ez da igertzen. Orduan bere esan aldatzeko eta benetan grabatzeko, baina gara esan genuen. Ematen du Andaluzian gaudela, utziko dugu. Soinuak behintzat, patioaren efektu hori lortuta dago. Esan duzu ez, Andaluziari lotzen zaituela, nolait ere udak eta, bidaiak eta. Zetokitan, nik hau kuriositate hutsa dut. Islantilla, Huelva. Orain ulertzen dut hortaz, hitz bat. Kolombinak. Zer den ez da, Kolombina, ezagutzen dut, Kolombino saria, rekreatibo Huelvako taldeak. Bale. Historikoa den sari bat, eta historikoa den ekipo bat, ez? Eta Kolombina zer da? Kolombinak dira Huelvako feria, egiten dute abuztuan, eta ditzen dira Las Colombinas. Karo, nola Cristobal Colón bere urten zen Palos de la Frontera, uste dut ditzen dela lekua. Betiko eztabaidak dira horiek. Nondik irten zen hori itzuli zen. Behin edo joan izan naiz, ez? Egin dut tur hori guztia, baina... Hortik da, feria da. Kolombina da, feria. Klara da, garagardoa, ez? Nola bitere hortik dator, baina Kolombina da, feria, begira. Zer ote da. Begira, esango dugu gainera, esan duzu Islantillan okerrez baldin banago, Donostiako kontxako zati bat ere badago. Bai, uste dut barandaren zati bat. Egia da. Barandaren zati bat eraman zutela. Bai. Begira, Euskal Herria eta Andaluziaren arteko beste lotura bat. Egia da. Orduan Donostikoa da. Bai. Berritu zutenean eta erretiratu zutenean, ara eraman zutela. Pasan nahi sortik eta pentsatu nuen, zelako kopiada egin duten, orduan originala da. Originala. Zergaitik. Daukate ere, horrela, Paseo de la Fama. Izarrekin eta... Hori ere bai? Bai, baina rollo
Oio kutre. Bueno, ikusi beharko dira, zein diran. Hor daude izarrak eta... Ozen, urrengo kantu entzutera, ze... Arritu egin baldin baditu, rumba bat ateratzako, izu, pop balada bat ere badago hemen, mundaka. Eta ura baino lehen, usaintzen dotarea eguzkizpize. Euna bukatzen tamusten, hartu dut nire harimak adina zanesten. Eaz badoztien apurtzen, arnazketa bakoitzean desagertzen. Eta banoa, itxas mugetara, kaioen artean, zoriontzu izan gineneko, azken sekretura, oiu egitea, dena erreza zela pentsatzen genuenean, itxas mugetara, kaioen artean, zoriontzu izan gineneko, azken sekretura, oiu egitea, dena erreza zela pentsatzen genuenean. Tira, hemen entzun dugu ya, emakume hotxu bat sartzen dela, Ane Martinez. Hori da. Ane Martinez, Anita Parker, nahi bat dimozue, edo nahi bat dimozue, gaur egun egiten du... Loa talaia. Loa talaia, hori da, ez? Bakoitzak beretik entzungo duen. Kasu honetan, harremana nola sortzen zaiz, zuen arteko harremana? Ba, nerekin, espaldiria, aktor, pandemia urtean 2021an, 2020an edo, hori, sortu genuen lehen talde hori, hori deitzen zena Inguma, gero deslai, bueno, ez genion azkenean izenik jarri edo, hor bat zegoen Aneren bikotea, Ibon. Ibone jotzen du teklatua eta trikitliza baita ere, orduan sortu genuenean mundaka, grabatzerakoan, ze mundakaren lehenengo grabaketa egin genuen 2008 batean, hor beste estudio batean, hor mamarigan egin genuen, Saramako batek daukan, ezkeiz dauka izeni, da pizka bat estudio, baina home estudio. Esango nuke, izan daiteke bertan grabatu duela Itziarritu Inok? Bai, bertan grabatu zuen hori Itziarritu Inok, bai. Bere taldekideak ere daude hor, bai. Ados. Bai, bertan... Mamariga ipatu duzunean, ez? Bai, bertan grabatu genuen, eta han etorri zen, eta han ezagutu nuen, eta gero, ordutik egin dugun harremana, eta hanek grabatu kantau, 3 aldiz, ordu baina da gauza bat, esaten dugu, han etorriko zara berriro eta, bueno, gero kontzitu izan dugu gehiagotan, eta da, zoragarria. Eta beti prest, eta daukana hotza, eta, bueno, danerako, eta zaintza, bueno, dena, hane maite dut. Bueno, balada pop bat, epika puntuarekin oi hartzunak, eta, bueno, gero ez teklatu eta gitarra nahiko dreamiak dira nahiko. Bai. Ameslari jartzen gara, sokak ere bai, ez? Eta bateriaren soinu ere badu berezitasuna, esan edot. Bai. Hori ez, orokortasun batean, ez dakit. Baterianena gainera oso bitzia izan zen, ze jarri genien, oneri, kantu honegaz, beti eukidotarazo bat bateriagaz, ze ez nuen nahi bateria tipiko bat, Bai. Ze bestela egiten zitzaidan, ez nuen nahi abestia aspergarria izatea. Orduan esaten nuen, eske, betiko bateria eta bateria dago pasata pedalera batetik eta aldatuta soinua, ideia hau etorri zitzaidan, begira nondik hartuko duen referentzia jendea ikaratu egingo da. Baina, bueno, Miguel Bosek... Bueno. Bai, Miguel Bosek egin zuen diska bat, Papito. Bai. Non bere kantu guztiak bermoldatu zituen, eta, bueno, iruditzen zai diska hori dela pasada bat, eta nola birmoldatu zituzten kantuak. Badauka bat, Si tu no vuelves, kantu oso ezaguna. Eta nola aldatzen duion baterian, eta sartzen du movida hau, modernoago, soinu modernoago hori emateko, eta guk
hortik hartu genuen, eta... Begira. Bueno, esan duzuna musika entzun, eta referentziak jaso, eta ideiak bai. batu, ez? Hori ere garrantzitsu izaten delako. Hala ere, ez dakit zuretzako hau nolait ere sendatze kantu bezala ulertu behar den, nostalgia badu, Bai. Mundakan kokatzen duzu, mundakan zaude, nolait ere bakea ematen dizun toki batean, horregatik diot, ez dakit, nostalgiak minera eramaten duen, edo nostalgiak sendatzera eramaten duen kasu honetan. Ba, biak. Sendatze bidean, esango dugu, edo ez, noiz heltzen da puntu hori gainera, diskateratzearekin batera, bueno, bueltatzen zaizkizu gauza hauek. Mundaka da kantu bat idatzi nuenean, ez nintzela konstiente, zertaz hitz egiten ari nintzen, eta gerora ulertu izan dudana, eta etorri zaidana, eta hori oso bitzia da. Gerora esan dut, bale, zemina. baina bai, eta mundaka beti niretzat hori, berezia izan da, eta bueno, hitz egiten du erretaz, bueltatzea zoriontzu ginen garai horietara, horrek ez duela esan nahi, orain ez nahi zenik, ez? Baina ez dakit, askotan gaudenean puntu horretan, eta nik gainera konstienta naiz. Ondo nagoenean konstienta naiz. Ondo nagoelaz. Eta esaten ze ondo nagoen, ez? Eta gero, bueno, ez dakit, bai. Hortziko dut. Bai, ez? Horrelako, bai. Gazi gozak diren gauzak, ez? Baina bada sendatze kantu bat, eta bada omenaldi bat, ere. Bueno, Rafaela Bilon, ja sarreratik ez, entzuten diren bat gauza, bueno, gero kantuaren zati bat, gainera, gauzat esango dizut, kantakeran eta, kantakera desberdin badu, aldatu du, hemen ez dakit bilatu duzun pixkat Rafaelaren gana gerturatzea bera ere. Bai, eta bilatu dut, hasieran, ez dakit, haserre bezala, haserre kutsu bat, eta botatzearena de hemen nago, eta hau esango dizut. Eta kantuak hitz egiten du hori askatasunaren inguruan, niretzat Rafaela Carrà beti izan da sekulako referentea, duten zait emakume bat bere garairako egin zituen gauzak ikaragarriak direla, gaur egun ere ikaragarriak izango liratekelako. Orduan, lortu zuen guzti hori gizonen mundu baten eta aldarrikatzea askatasuna eta inoiz esertara eslotzea, iruditzen zait gauza bat ikaragarria. Eta nola gainera egin zuen erain sutil batean jende bat eskonturatzeko eta espazio hori hartu alizateko. Orduan, nahi nion, omenaldi bat egin, eta baita ere, hitz egin, hori, hemen hitz egiten dut, ere, nik izan nuen, harreman ireki bat, eta zenbat epaitzen den, eta bueno, orokorrean hitz egiten du, zenbat epaitzen dugun jendea, eta etengabe gaude esaten, eta hau, eta egiten duzu hau, eta beti daukagu iritzi bat, eta askotan ez dugu eskatzen, eta hor, daude hitz asko, ez? Orain nik ezingo nukela, bueno, zenbat aldiz esaten ziaten. Edo oso modernotzoa garela, askotan, baina gero, ez hainbeste. Ez que, uste dugu oso modernoa garela, baina... Rumore horregatik, ez? Ez da ez beste kantu bat. Gero oso gaueko kantua da, ez? Bai. EDM da tiratzen du momentu batzuetan, bestatzen da elektroa, danzago, bueno, ez? Baditu... Bauka jauz, Bai, hori ez, badu alako iluna eta potentea den kantua da. Hala ere, letraz eta izegin duzu, eta esan duzu, bueno, harremanak irekiak, edo askatasuna, eta horrelako kontuak, hala ere, Bilbo eta karpa eta aipatzen duzu, nahi jakin edo, ze karpa da. Bai, bentranpa dago. Vale, kantuaren hasiera izan bar zuen Tolosako hasiera, baina gero hobe gelditzen zan bestean. Orduan da, Tolosako inauterietako karpa, ez dakit joan bazineten, justo pandemia bukatu zenean lehenengo inauterietan, hor ikaragarria zen, nola, karpa horretatik jausten ziren goterak. Eta gotera horiek ziren izerdia, pilatutako izerdia. Ados, hortik dator. Hortik dator. Ados. Bat hasiko zelako kokatzen. Ze karpatara joan gotera, gauza hauetara, ez? Karo, ze... Ez. Orduan, kantaren hasiera... Jolas asko ematen du gauzaetan, ez? Kokatzen dugu Tolosako inauterietako karpa horretan.
eta bide oker bat esaten duzu. Zure ustez zein da bide oker hori? No zepatzen dut. Esaten duzu, momentu batean, hartuko dugu letra zuzen. Bai, hori. Baina esaten duzu ez... Galduta gaudela, hori, esan galduta gaudela beti bide okerrean. Baina zerrati da okerra. Hori, ez. Jendearen esanetan, ez? Horregatik. Hori, beti bide okerretan, edo honekin zaude, edo zer egiten duzu. Hori, zergaitik, ez? Denain garrantzitsua. Garai baten, bai, horrek eskatzen ninduela, benetan. Hau idatzi nuenean, bai eskatzen ninduen, edo keskatu edo ez dakit, bai esaten nuen, eta, orain jaz, berdin dit, eta hitz egiten dut denataz, eta berdin du hori, norekin egiten duzun zer, eta ze momentutan, eta hau, benetan pentsatzen nuen, hau egiten baduzun orain, gero, jende honek ez du zurekin nahiko, pentsatuko du tal, edo honekin ibiltzen zara, eta hori zen nuen, eske hobeto. Nahi ez izatea, karo, eske jende hori ez dut nahi. Soberan. Hori da. Soberan dago. Pegau, Tolosa. Hori, orain ja bai. Tolosan, inauterietan, ala ere, hor badagoen magia bat, ez, aipatzen duzu, inauteriak, mozorroak. Eta horrek sortzen duen guztia. Bai. Gau bero zoro bat, dau. Bada, gainera esaten nuen, lehengo kantu hau dator ideia batetik, eta ni garai horretan ari nintzen askontzuten Zetangana. Dos? Hori duen, daten du pilo bat Zetanganaren bien duro, kantutik. Badauka horrelako, hori, ez zaite... Hori bukle bat, hortik hartzea, gainera, izan bar zuen, euki bar zuen gauzoro horren kutsua, orduan, Tolosa, inauteriak niri Tolosa asko gustatzen zait, inauteriak are gehiago, Tolosa iruditzen zait fantasia bat, ere bezala, orokorrean. Arragetoi bada, ez? Autotuneren erabilera hemen badago. Hori da. Nabarmen. Bai, nabarmen. Ez dakit aurreko kantuetan zerbait badagoen. Ez, autotunerik ez. Baina hemen bai. Hemen nahi nuen, ez? Gainera, efektu hau, ez nuena lortzen, eta lortu nuen begira, izan zen oso bitzia, hau ez dakit, kontatu dezakedan, porque da spoilerra egitea nire buruari. Baina, euskal artista batekin, hori grabatu nuen kantu kolaborazio bat. Bai, bertzio bat. Eta, berak hori beretzean jarri zidan autotunean, nik esan, ez autotune da, hau gustatu zait. Orduan gero joan nintzen estudiora eta zenion, ez zuzen duzu hau nahi dut hau. Jarri jazu hau, ez da. Baina gero, teklatuak badu lofi puntu bat ere, badago lako, jolas bat badago, hemen, pegau, deituriko abesti honetan, entzungo dugu. Ez da gelditzen dena posible, igo dagoa zen. Y bailamos pegao, danzan pegao, zutani pegao, bailamos pegao, danzan pegao, zutani pegao, y bailamos pegao, bukatu arte pegao, musuetan pegao, pegao, zutani pegao. Zutani pegau, horretik nahiko garbia da gauzoro bat bihurtzen dela, aipatzen diren beste gauza batzuk ere bai, letra nahiko esplizitua delako. Gauza giren bezala, eta esplizitutasun hori ere, mantendu behar delako, gero, ala ere, badago implizituago den urrengo kantua, berandu, bada nola baitere, denetarik duena, ze introko hotxean efektu oso berezi badago, gero Lauro egitako disko musikara eramaten gaitu nola ere, batez ere bitak eta, badituelako elemento batzuk, ez? Baina gero momentu batean bazirudien Eurodancera edo joango ginela, gainezua, eta ez dakit nola eraikitzen dituzun zuk kantuak, gizonetako kantuak, ze uniberso desberdinetara eramaten gaitu kantuak. Bai, eta hori askotan arazo bat da. Hau ere, kantu hau idatzi nuen 2019an, eske bera, aspaldi. Orduan, idatzi nuenean, zeukan beste
kutsu bat, bueno, kantu honen letra da Altsasuko auziaren gaitik. Ez du ematen, baina... Bai, zerbait iradoki zitaken, kartzela badagoela eta baina, karo. Baina, karo, ez dakizu ez, zertaz hitz egiten duen, eta entzuten baldin baduzun, ematen du, edo zer gairen inguruan izan daitekela. Orduan, beste rockeroa zen, idatzi nuenean zen rock zaharra, guztiz. Orduan, gero, egon zen apunto diskatik kanpo gelditzeko. Esaten nuen, nola enkajatu dezakegu hau. Orduan, egin genuen megamix. Esan nuen, bale, emango diogu... Osona megamix itzen. Bai. Zer dago diskan, bale. Orduan, joan behar du diskarekin bat, etorri behar du. Orduan, hori, egin genuen moldaketa bat. Eta azkenean, hau da, bueno, berezko kantua, ja. Orain entzungo banu bertzio rockero, esango dugu. Bertzio rockero horrek zengoan jamona eta dena, imaginatu. Jamona eta guzti. Bai, jamona eta guzti. Orduan zen rock sarra, baina benetan sarra. Bai, asko aldatuko zen, bai. Karo, esan duzu ez, Altsasuko auzia dagoela honen atzean. Nik esan dizut, kartzela eta loko kontuak ikusten dituela nahiko garria, bazegoela zerbait, baina zertarako den berandu galdetu nahi nizun. Mezu hortu baita berandu, zertarako da berandu? Berandu da, nik ikusten nuelako, azkenean, kartzelan egin zituzten ez dakit zenbat egun, eta hori, berandu da denerako, gero zer gertatuko da, beti bezala Europako auzitegiak esango duela hemen eskubideak urratu direla, baina eski ja berandu da, ja mina egina dago, ez? Eta gainera hori ikusten nuen gertutik eta esaten nuen, eske ni izan ninteken edo nire lagunak izan zintezken. Eta ez da zer gertatzen, eta esaten nuen, eta denak atera gara kalera, eta hala ere, ez da zer gertatzen, eta kartzelan daude, eta kartzela beteko dute, eta bete zuten. Eta hori hor geldituko da, ez, beti, eta hor geldituko da. Eta gero, seguru nago, ez, epaiaketako direla, esango dutela, zugarria izan zela, bidegabekeri bat izan zela, baina berandu, eta pues esertarako balioz duenean, ez, edo... Bai, mina egin dago, eta nolait ere, orbain bat ere utzi dute betirako. Hori da, eta gainera, gertatzen dena da, gauza hauek errepikatzen direla, eta berriro gertatuko dela, eta hori da, penagarria dena. Ez haude esperoan, ez? Baina... Bai. Bueno, eta iristen gara Megamixetik, Spock mixera. Gure herrian, doinura, kantu bihurtzen den poemetan, ta hizkuntza, maitasuna, bihotzean daukadan sugarra. Irakalen gaba erdian, entzun gendun trikitisa, pandero erromeriton zantzitzen nuena, oskorriren kantu eltan, Marijaia barkoiean, leo jorro guztiek asjartzen ziren dantza. Danak hemen daude, urteetan zabaldutako doinuak, malkoz eta barrez, dantzan gure trikitisaren altzorra. Bueno, Spock Mix, esan dugun moduan, Solano eta Junkera kantu berean. Ze gainera, esango nuk ez dakita da, baina Junkeraren soinua da entzuten duguna, ez da? Bai. Sampleatua da. Baina, gero triki gehiago gehituta hori da. Triki gehiago, eta triki horiek Solano gehitu ditu. Hori da. Horregatik, inoz aurretik egina zuten? Badakizu? Ez dakit, uste, igual, begitu barko nuke, ez dakit, igual bai, diskaren batean igual zerbait, nik uste dut bai, eta azken diskan igual bai,
Uste dut baietz. Nik aldatuko nuke, ez? Baina, galduko nuke. Ea elkarrekin disko batean grabatuta geratu ote diren, ez? Bueno, gauza bitxabek. Hala ere, kantua Bokespok da abia puntu, baina, du progresifetik, du teknotik, du elektrotik, ez dakit. Piskat gozeren unibertsurare eramaten gaitu, ez? Bai. Kantuak, eta Solanok parte hartzen du. Solano pentsatzen dut plazetan ezagututa izango dela, edo? Bai, oso bitzia da, Xabi Solano izan zen lehenengotarikoa, bai, igo gintuena, hori, nik trikia jotzen dut. Urte askoan gainera, ez? Hori duan, Solano etorri zenean esnabiltzarekin, eramaten zen trikitlisaia gazlarekin, eta igo gintuen zoratzako trikitilariok, hori jotzera, fandango bat, tarinarin bat, estenatokira, askotan egiten du, ez? Bai. Eta, beti hago prest, askotan kointzitu izan dugu, eta gero, Donostin bizi izan nintzenean, karo, esan, banekien Xabik klaseak ematen zituela. Esaltzen nuen biztaz, baina ez askota. Iatzen nion, tal, hori, ematen dituzu trikitila klaseak, tal, nire irakasle izango zinake, eta esan zian baietz. Hortaz irakasle izan duzu. Irakasle izan dut, Xabi Solano ere, trikian. Eta karo, gero, hortik ja, harreman handiagoa egin dugu, eta hasi nintzenean diskarekin, ez dakit izan zen bekaren harira edo, bai, igual bekaren harira, atea zenean berreiatzi zidan, eta esan zidan, zorionak tal, behar baduzun zerbait edo, abisatu eta egingo dut, eta esan, hartuko dizutitza, Claro. Hartuko dizutitza. Eta baneukan hau, sortua batu nintzelako Imanius, dala DJ bat sopuertakoa, eta sopuertakoa ez, Sodupekoa. Orduan, guari ginen jotzen Sodupen, romeriarekin, eta kontzertua bukatzean hori, gertatu zitzaion, eta esan zian, begira, ari naiz orain kantuak ekoizten, eta gustoko litzaiak zurekin zerbait egitea, eta prestatu genituen kantu batzuk, eta hau bazegoen hor, ideia bezala, baina faltatzen zitzaigun dena. Orduan, gehitu nian letra, gero, Xabitosen zenan estudiora, orain bai, ze begira hau. Entzuten ari garena, gaina sartzen ditu hemen, hori, Plisa gustatzen baldin bazaizun, edo Keparen mundua gustatzen baldin bazaizun, letretan referentzia pila daude, baina eske musikalki orain, hau da, Nundijo Mauriziaren parte bat, gero agertzen da Irlandaren parte bat ere bukaeran, eta baita ere estrofan, atzean, agertzen da Uri Itogarria fandangoaren parte batzuk. Orduan, entzuten baldin baduzu hori, eta Solano etortzea, estudioan ikustea, nola jotzen duen, eta beste toma bat, eta eta esaten nuen, ze gozamen hau. Eta zatiak nork aukeratu ditu, zuk edo berak? Zabi improvisatzen. Ados. Zorezen estudioan, zizen improvisatzen, eta esan, ene bada. Nola. Bai, izan zen, eta pasada bat. Bai, azkenean terkitiari eta plazei omenaldi bat egiten diezu kantu honekin. Hori da. Eta nola hori, trikitiza urban hori, eta ze figura den Kepa trikitizan munduan, non azten den errekalden, euskaraz hitz egin gabe, mundu Bilbo ez oso euskaldun horretan, eta lortzen du, trikitiza berazmatzea edo. Bai, buelta bat ematea guztiari, eta buelta bat ematen, horretaraino iritsi gara, onaino, Bokespok mix honetaraino. Bueno, hemen berriz ere, bagoaz laurogei munduetara, funk mundu horretara. Naiz eta baduen 2010etako funketik esan dute Bruno Mars, Mark Ronsonetik. Hori, bai. Bruno Mars, Dua Lipatik ere edaten du. Bi unibertsuak nolabait ere lotzen dituzu, gisa honetan. Ze bada nolabait ere, ez dakit, beste flow bat duen kantu bat, ez? Bai. Eta gainera, begira, orain jartzen baldin baduzun, estudioaren ostean... Karko dugu. Bai. Batera begire, gauzak aldatu direla argila, Juan Zinen. Bruno Mars. Hori Bruno Mars da. Horregatik ez, apuntatu, horregatik zegoen ez, pixkatu unibertso hori ere sartu diozu. Baina funka da azkenean. Hori da. Hau,
bueno, honek edaten du pilo bat aritzetik, ez, eta bere bajua, eta, baina, bueno, nire Bruno Mars ikaragarri gustatzen zait, eta gainera antzokian asko jartzen nuen. Ematen duelako aukera pilo bat dantzatzeko flowarekin, ez, eta bada, tipo bat, sekulako flowa daukala, eta entzuten duzu kantu bat, eta sentitzen duzu horrela, zuk ere hemen nago, ez, ai. Eta, bai. Eta, orduan hau, eta zen, Day to Maybe, gero ere... Call Me Maybe, ez? Bai, baina hau izan zen... Ni referentziaren bile naiz, baina ez dut topatu. Bai, ez dago. Hori da, izenburuan eta kitxo. Izenburuan eta kitxo, baina bueno, bai, badauka... Giroa. Badauka, ze letrak esaten du, jo, horrenago, eta deitzen baldin badauzu, joango naiz, baina badakit, ez naizela joan behar. Orduan, bueno, pues, deitu nahi baldin baduzun, baina nahi dut deitzea, baina berez badakit, jo, ez dela egokiena, ez? Mundak handena ongi zegoen. Hori da. Baina orain... Baina orain, hobeto agian ez ez. Eta, gero, zezan barra nuen, ez dakit, joan egin zait. Lasai. Hori, Day to Maybe atea zela gauan ginela, hori, Iker Bila eta Oianekin, deitu daiteke Day to Maybe, Call Me Maybe bezala, eta esan nion, pues jarriko diot. Eta baita ere asko daten du, haien gaitik, eta STR soinua dauka. Teklatuetan. Hori, pilo bat. Teklatuetan galdu ez baduzu entzun duenak. Hori. Teklatu horiek. Hori da. Hor daude. Atake horregaz. Sekulako abilizia duten. Nik ekoizle bezala, baina begotan esan dut ez, hauek zelan egin duten, eta egunen batean konturatuko gara. Ze askotan ez gara konturatzen, baina ekoizle moduan hauek egiten ari diren lana, Bai, askotan kostatzen zaigulako, ez dakit, sensazioa daukat, badaukagula gure buruan, nire ere gertatzen zaitez. Depende ze estilo mota euskaraz, ez dugula berdin bezarkatzen. Ez dakit zergaitik. Kostatzen zaigu askoz gehiago. Bitxia da. Eta kantu honek ere badu hortik gehiago. Bueno, sokak sartzen dituzunean, hemen zein da referentzia Dua Lipa bera, edo nik ABBA ere entzuten dut. ABBA, begira. Bagian konturatu gabe. Gimi-gimiren, soka hoien, zera aura hori etortzen zait. Hemen, hartu nuen, nola da, Dua Lipak dauka kantu bat, Barbie pelikulari. Eta pizka bat hortik. Dua Lipa. Bai. Ala ere, ABBA, Bai, esan dut, izan daiteke Dua Lipak ere referentzia. Bai. Azkenean, soka hoien soinuetan eta ez. Hala ere, bit hau, pixka bat geldoagoa da, ez? Ez gehiegi, pixka geldotzen da, eta nostalgia ere doketzen dit, niri ez dakit honek. Ez dakit harremana eten den, hemen harreman maten ditzen, ez dakit eten den ja. Bai, hemen ja eten da. Eten da. Eta, bueno, hartzen du pizka bat, hori, ez dakit, uberdon egongo naiz, baina ez dakit, ez? Ze kostatzen ari zait, baina bai, hemen eten da dago, eta nahiko esplizitua da. Bai. Bereziki gero, badago hor megafono batekin, oiuak, hor, askatze bat. Baina, mine egiten duena, ez dakit. Begira, gertatu zitzaidan lehenengo kontzertuan, hori aesten harin zenean, hori ere bazegoen pertsona hori. Eta joan zitzaidan letrata dena, imaginatu. Eta bera jabetu zen? Bai. Bai, ez da? Bai. Bueno, buelta mantzenion? Bai. Hori garrantzitsua da. Entzun dezagun ez dakit. Baina egongo naiz, zuganik urrun izango naiz, ez dakit, badakit, zuganik urrun egongo naiz, bakarrik hobeto orain, badakit nola aldatu naiz, badakit, ta promesak, ta
egin behar zuen galdera, akaso ez dakizu erantzuten, kontuz, akaso bai, akaso ez. Distortzioarekin entzuten da hor gitarra. Bai. Disko guztian dagoen distortzio bakarra da? Ez. Ados, nik galdetu egiten du, niri etzaidalako egin belarri ez dit eman, distortzioak kantu hortan arte. Ez, baina, gitarra asko haude, eta askotan oso zutiak. Claro. Grabatu genituen pista gehiegi, gero, bai, un tapiku kantu bakoitzean eta... Juhu, Victor Pospozik. Buah. Baina, eta orain zer egingo dut, eta, bueno, nivelatu alduzun bezala. Baita ere, gero tortzen dira, Antzonta Dani, Claro. eta zenbat pista egiten dituzte, eta gehiago, eta... Erakeria bat bihurtzen da. Bai. Egongo da. Eta hori, horregaitik oso ondo dator muga jartzeko. Eta niri bekarena, eta ez datea, bueno, aste honetan arte daukazu estudia, orduan, jarri muga hemen, ez da helduko. Eta hala ere, agortu dut bekarena, eta esan nuen, bueno, egin alditu biegun gehiago, eta... Ez da. Bueno, ezkenan beka agortu eta... Bueno, venga, pixka bat, eta nik aurreratuko zerbait eta... Hori da. Ez, baina ondo bukatu dezagun, ez? Hori da. Ondo bukatu dezagun. Zilarra edo beruna, balada bat. Bai. Hane da berez ere hau txetan dagoena. Bai, hori da. Eta hemen, ez dakit, faltan sumatzen duzu norbait, baina ez dakit aurreko harremaneko pertsona hori den, edo beste norbait den, zemen zalantza egin dut. Ze terrenotara eraman izen egun faltan sumatzen kontu horrekin, nimentzat faltan sumatzen duzula norbait, bai. Bai, edo zerbait agian. Hau... Gero... Ai, ez dakit itzegi, ez... Bueno, bai, gero bihurtu da profetiko, bezala. Idatzi nuenean harremanen nengoen, baina pues begira zerbait faltatzen zitzaidan, ez? Ostras. Eta gero konturatu naiz. Begira. Eta bai, kantu hau niri jopio bat gustatzen zait, eta gainera diskantzun duen jendeari ere, esan dit atentzioa ditu dio, edo hori, idatzi, bate baino gehiago idatzi dit kantuen inguruan. Eta gainera gustatzen zitzaidan hori, progresiboa izatea, eta baukitzea askatze hori, eta pizka bat Zilarra edo beruna, bueno, gero dara, hartu duzu referentzia hori? Zilarra edo beruna plata o plomo. Bai. Txupitoa. Vale. Bai, hori izan txorrada bat, ez dakit zerbait. Baina hor sartu duzu, ez? Baina hor sartu dut. Estribillo bat. Grazia egiten zidalako. Ez que jende asko ez du hartzen, claro. Zilarra edo beruna. Eta, bai, txupitoa. Claro. Eta, ai. Bai, izkuntza saldatzen duzu eta klak egiten du. Klak egiten du. Baina, bueno, baina bai, niretzat hau da, ez dakit, ezagutzen duzu Vetusta Morlaren Los Días Raros. Bai. Bai, ezkontzetan jarri izan dut. Bai, Bai, eskatu didate. Ezkontza baten. Bai. Niretzat nik kantu hori entzuten baldin badudan gaizki jartzen naiz ja. Baina... Nonbait harreman batzuk hor batu dira Vetusta Morlarekin, itxuraz. Bueno, hori ere. Itxuraz, eta bai, nik berdina pentsatzen esaten nuen. Letrak eta diana eta kontutan hartuta eta ezkontza baterako ez da, munduko egokia, nire ustez. Ez. Claro, baina akaso oso batuta baldin bazaude. Hori da, ez, baina, bueno, da pizka bat, kantu honetan itzain nahi dut, horretaz, behar dituzula zure orbanak ere, claro. Euki, gero baloratzeko ondo dagoena, baloratzeko ere, hori, txarga gabe, ez dago ona, eta horiek, izatea, askatzaile bezala, eta, bota kanpora, porque agian orain gaizki zaude, baina eske gaizki zaudelako gero ere zaude ondo. Orduan, eta orbaini gabe zer? Orbaini gabe zara konturatzen esertaz. Orduan, horretaz. Eta titulura, ez dugula itzegin oraindik da hori, ez? Baina titulura eraman duzu baita ere, pixkat orbainak sortizkizuten irainak, ez? Bai. Drogazale adardun marikoia. Hori da. Dam. Claro, ez dakit, iruetatik zein izan daiteken okerrena. Okerrena? Sentiarazten duena bat. Bueno, nire bizitzaren parte handi baten, okerrena hori zen. Ze bestea, karo, orainik ezen heldu, ez? Marikoia, eta nola luma izateak, eta horrek eragiten duena, eta bueno, nion beldurra. Luma izateari, beldurra nion? Imaginatu, ez? Baina gero zer. Gero era natural batean,
holtzak eman dit beldur hori kentzeko, eta holtzak eman dit segurtasun bat nigan, bestela ez nukela eskuratuko, eske inoiz, eta hori badakit, ze hasi nintzenean, eta holtzara egon nintzen lehengo aldi horietan, eta akerbeltze baino lehenago errukin, eta ikusi nituen praka batzuk, eta praka horiek ziren hori kolorea zuten, eta margotu nituen begiak, eta oraindik ere beldurrarekin, baina jendeak esatea, ze guapo, praka horiek non zituzu, eta tal, eta zez, berzi, hau ondo dago, eta inork ez dit esaten ezer, inork ez, bueno, edo bai, noski esaten dutela, hombre, nik badakit hor goian nagoena performatzen dudan, baina orain besarkatzen dut, eta esaten dut, bueno, zer. Eta Francis aipatzen duzu, gainera. Francis aipatzen dut. Zer karaituetan, ez? Bai. Esker mezu luze horretan. Bai. Tartean Francis aipatzen duzu. Bai, niretzat Dr. Deseoko Francis sekulako referentea da. Zergaitik igozelako holtza batera, eta hitz egin zuen gai askoren inguruan hor eskutuan zeudenak, makiatzen zen, berdin zitzaion performatzea ikaragarriz koluma, berdin zitzaion. Eta ikusi nuenean, bera holtzan, niretzat, dena aldatu zen, flipatu nuen. Zer nuen, wow! Eta zuk akerbeltzen denbora honetan guztian, ikusi duzu aldaketa bat ere egon dela publikoaren aldetik, ez dakidana da, azken urteetan horreko kerrera egin duen, edo ez? Zer reakzionarioak ere badaude? Oberantz egin du. Nik uste dut, niretzat mugarri bat da pandemian. Pandemian, 2 urte horiek, eta mugarria da ere Chill Mafia. Eta ere honetarako ere. Ze Chill Mafiak apurtzen ditu tabu pilo bat, eta ematen dio bidea beste musika mota bat egiteari. Baina ez bakarrik beste musika mota bat egiteari. Ze nik hori antzokian sartu nintzen justo garai horretan. Antzokian sartu nintzenean, bazegoen horrelako lege idatzi bat, baina nahiko komentatzen zena, reggaetoia zin zen jarri, edo zegoen ondo ikusi da. Nik ez dut esaten beste mugara ere pasatu behar garenik, ez? Baina, hasi nintzen erasotil batean, horiek jartzen, erromerian ere hasi ginen, hori, purpurina gehitzen erromeriari, eta errepente bat jal sartzen, eta gauzatzu, toketsuek sartzen, eta jendeak hori gustoko du, eta gustatzen zaio, eta lortu dugu, jende asko gerturatzea euskarara, sekula euskarara gerturatuko sana. Eta egotea dantzan 3 orduz, eta nik hori ikusten dut, eta askotan esaten dut, niri egin didaten piroporik politenetarikoa, erromerian egon naizen garaian da, ez daitu gustatzen bat ere erromeria, normalean ez duten zuten musika euskaraz, baina, zenbat gozatu dudan, eta, horrekin ja gerturatzen dugu jende bat, guregana, eta ez dugula ere konplexurik izan behar, horretan. Ez dugu konplezurik izan behar. Eta nik pentsatzen dut konplezu asko izan ditugula. Eta, ez? Bai, horiek gainetik antzera. Dena eman digu. Eta bai, izenburuarena, bada gauza bat, ez? Barrogazale, holtza batera, igon izenetik, ez dakit zer gertatzen den, asko mugitzen baldin bazaren, niri ez dedate esan, ez? Zuzenean, obviamente, jendeak ez dizu esango hori, jendea ez doa jendea iraintzen, ez? Baina nire kualdeako edo, zer sartzen du honek ibiltzeko tal. Beti da, hor komentario bat, dagoena, holtzara igotzen den norbaiten inguruan, egia da, askotan, egia dela. Hori ere, esan behar dut. Baina ikusten baduzun, norbait, holtza baten ari dela mugitzen, como loko, tal. Jendak esan metido. Galdetzen diozu kirolari bati, ez dakit, futbolista bati, ibiltzeko horrela ea zerbait zartu du? Edo langile solo bat. Ez dira zo galdetzen. Edo ez duzu, ez da galdetzen. Se da por hecho, ez? Ja, esaten da, baietz, orduan, no basale, alardun hori, ernazi berekiak. Jendak ez ditugu lertzen. Eta, mariko, jama hori. Baluma dugun guztiok hor zartu behar gara. Eta kanon horien barruan bizi. Sexualitatea erabateko edo besteko izan. Hori da. Hori da. Badirudi, derrigorrean izan behar duzula, ez tekit. Hori, edo kasula. Baina gero, hori, ezagutzen duzu, ez mundu dagoen etiketa
horietatik kanpo. Eta galtzen baldin baduzun beldurra, eta eske niko hori esan nahi dut jendeari. Orokorrean galdu beldurra, niri bai holtzak eman dit. Beldurra galtzearen hori. Oraindik ere beldurra izango diot gauza askori, baina ez diot beldurra izango ni izateari. Hori oso garrantzitsua. Nostalgia kantuarekin bukatzen da lana, galdetu behar dizudana, edizio fisikoa ikusi dugu, edizio fisikoa CD-an. Bai. Durangoko azokan egongo da. Hori da. Dut. Eta zuzenekoak galdetu behar nizun. Ea noiz, nola, talde bat osatu duzu. Hori da. Aurkeztu zen, horok errazpaldimanez gainera. Bai, Bilbor Rocken, azararen 7an aurkeztu nuen. Eta orain gehiago egitera. Ba, dituzu datak edo esateko moduan baduzu bat bera ere? Azokan, gara, hautzenean, larun bat horretan, eta gero ja urtarritik aurrera, ibiliko gara, herri batzuetatik. Oraindik hori nola ez diren kaleratu, hor utziko dut. Adi egon, ez? Hori, adi egon, edo problematzaia baldin basareten, animatu, ze hori, ni bai pentsatzen dut, beldurra ematen duela, hori, kantuak ezagutzen ez badituzu, edo talde berriak, hori, deitzea, eta estenaratzea, baina, zerbait ezberdina egiten dugu, ez dakit, probatu ez duenak ez dakit zer hau. Oso ondo esan da. Azken galdera bat egin behar dizut, nostalgia honetan, gitarra eta hotxa esan duzu, hau oso aspaldi egindako kantua dela. Oso. Baina Andaluziako maitasun bati eskenia da. Hori da. Ez da, 880 kilometroak. Oso ondo! Ados. Bada espada. Zea kaso beste nora baitera joan zinez 880 kilometroiak egitera eta horregatik galdetu nahi nizun. Hori. Andaluziaz, ostras, gaztetxoa zizinen hortaz, ez? Bai, maitasuna edo, badakizu, bebengo musa ematen duzunean eta horrelako gauzak, dela da nahin, gainera gara horretan entzuten nuen katamalo asko. Orduan, igertzen da pillo bat. Baina bai, maitasuna edo, lehengo musuak sortzen dizun. Eta gainera, hori, nerea beha zarenean, zelan dituzun sentimenduak. Barbaridade bat da, Nik orain irakurtzen ditut gara horretan idatziako bat, eta zen du, ai ama. Baina oso ondo, honetako, oso ondo datorkit. Dam diskoa aurkeztu gozu joan, gozatu bideaz. Eta ibilbide berri honetan, zorteriko nena izan dezazula. Mi esker oso gustura, eskertzen dira. Horrelako eukalesketak eta horrelako txokoak. Horretan, mila esker. Nahi duzun arte. Buruak ez du lorikin, abestiak dioen bezala sentitzen naiz. Eta zu itzu zaude, hori amintzen nauena, zurekin amestean betetzen ez dena. Eo haizeak sortzen duen zua, eo anitzaldi beharra. Ekaitzatzean dagoenian, komeni dalde egitea. Bitzezan gabe, miametz bukatu gabe, argazkiak nostalgia. Pertsona herriak ezagutzen, baina zu ahaztu gabe, etortzen da nostalgia. Mila egi, mila ezi, mila une bizi barik, bueltatzen da nostalgia. Abesti zala kajoietan, hondartzako dunen atzean, eskutuan nostalgia, nostalgia.